Eten ondo doan, lehen arazo bat izan dut zuzeneko azteko eta ongi etorri lastotxako zuzenekora, ongi etorri azten jaunaiak honetara. Jarrizko dituzuet hemen nire non topatu ahal nauzuen zarean zehar. Vale. Arazorik gabe gainera. Bale, ikusten moduan hemen gaude rojirri antzera, hemen jongo garen lagondorri laguntzera eta hor nire kamiseta berezia kamiseta eta jongo gauza delako. Kir blankaregi. Hemen joango gara salditeria harina bagina gogoan. Prepare for battle! To the wall! Defend the wall! Send these foul beasts into the abyss! Your soldiers of Gondor, no matter what comes through that gate, you will stand your ground!
Pardo beltza, justo heldu zara momenturi onenean, Telenorren kargak egiten dela. Hemen gaude eta orain hobeto edo volumena kontratu beharko dute. I will kill you if you touch him. Do not come between the Nazgul and his prey. Vale. Zuk esango didazu, Horrela hobeto ardo bantza. Hemendik oso basu ardo bantza. Bueno, a ver. Vale. Orain hobeto ardo baltza. A ver. Ondo badago ardo beltza jarri mesez gehi bat. Vale, hobeto. Hemen gaude honekin gure segatik hilduzu herri, vale. Mila esker ardo beltza eskatzen dizu eta nolako gauzak. Vale, hemen gatu izun dugu horrezelak bestelakorik egin. Quanta zer pikutara Wimberlak arraioa.
Bueno, izatez hori ez da dragoi bat, Nazgul bat izango litzateke. Ego du Nazgul bat. Vale. Guazen hemen... Pues justo ahora rápate una. Vale. Soy un momento tan ahí de salir la barriga. Ah, vale. Vale, conectarse con general. Vale, saldría hori nahiko txartu dago. Vale. Iepa Riverrock, hemen gaude Nazgulen jaunaren konta borroka. No man can kill me. Die now. I am no man. Instant Gaming. Ardoiltza jarri aldiozu txatetik mesedez. Scum! There's knife work here needs doing. Come on, you sea rats! Get off your ships! Linka ez jarri idatzi zena. Vale, ekialdeko gerlariak. Vale. Muma kill en contra, man.
Bueno, ikusten zen moduan nire punteria ez da munduko punteriarik. Utsi nire elfoa bakarrik. Vale, Legolassekin egin behar da hau. Pasen gora. Mumakiak ez daude bat ere txarto. A ver. A ver. Rundarra kanpora hortik, Hortik gora. Eta hemen kontaketa jarraitzen dugu. Vale, berriro gora. A ver. Bai, doterak badaude, baina, bueno. Noski. Rundarra kanpora hortik. Jaradrinak zuntzitu behar ditugu. A ver. Vale. Hemen zer dago, hemen ez daukagu ezer. Naski gordeko dugula. Vale, eta zaigu gauzaren bat. Aquí izan zen. Egia izateko, baina, bueno.
Vale, falta zaigu beste lantza zati bat. Ya, bueno, me han daukagu hori. Vale, a ver. Vale. A ver. A ver, ronda rautxe bakean. A ver. Ah, komandoak eta horiek badabiltza, nahi izan ez gero erabiltzeko. Baina ez dut topatzen falta zaidan gauza hori. A ver. Eta hura non dago. Zalditeria harina oberena. A ver. Zer dago hemen ez dudan ikusten. Ez dakit zer den, behar dugu beste lantza zati bat. A ver.
Eskinetatik joan da lortzen dugun. Zeo zer hori, falda segun hori topatzea. A ver. Vale. A ver. Zuek zeo zer ikusten baduzu ere abizatu, Batzutan galtzen naizela. A ver. A ver. Agian. Ah, vale. Vale, ahora borro bien. Agian vale. Vale, Torenser. Hala. Anaski fea dudala zuengan. Itxan behar dudalako. Orduan Andurielekin gauza hauek apurtu itxan dugu. Vale. Vale.
Bueno, bartzen gaitu izatez Legolas erabiltzera. Aurrerapenak egin ditugu. Mumakil jauna. Utzidazu. Gora. 23, 24, ez dakit, kontuak galdu ditu dagoen. Pim pam. Zalditeria arina hoberena. Frodo has passed beyond my sight. Sauron had the ring, we would know it. 10,000 orcs now stand between Frodo and Mount Doom. He needs time. We can give him that. How? Then we gather our full strength and march on the Black Gate. A diversion. Certainty of death? Small chance of success. We're waiting for it. Vale, orain nivela gaindituta. Komando berri bat daukat jarrita. Jarri barko zenukete trompeta. Nahi izan ez gero, Printzipioz funtzionatu beharko luke. Jartzen baduzue trompeta komandoetan. Vale, oraingo ezin dugu hemendik jarraitu, beraz, jarraituko dugu Aragornekin aurrera. Osgiliath.
Joan beharko gara Mordorrera. Hemendik nora goaz? Vale, suposatzen dut hortik ez dela. Zalditeria arina Oberena. Se le ve que hay gauza. A ver. Hemendik principios nora joan beharko ginateke. A ver. Ba, dirudi hemendik dela. Eskerrak maparik ez dagoen. Vale, badirudi hemendik bai dela. Bueno, jokatzera etorri gara. Ez dakit oraindik hor zaudeten edo ez, baina pentsatu dut hurrengo zuzenerako egingo duela gauza berezi bat, eta esan aldudan gauza bakarra ba, ez direla izango bideo jokoak, baina bai izango duela lotura dragoi bolarekin.
Gandalf. Hasiera naiz berriro. Kontuz. Vale, conforme. Goazen aurrera Gandalfekin. Vale, ate beltza. Zer. Vale, conforme. Let the Lord of the Black Land come forth! By all that you hold dear on this good earth, I bid you stand! Men of the West! Bueno, ondo goaz, ja idazi dugu Pelennor-eko bataila, oiek. Eta orain gaude uste dut azken aurreko zatian ezin daiteke. Zalditeria arina Hoberena. Kopiten egizateko agian marroi handiegia dela esango nuke, ez duzu pentsatzen.
Nahiko kaotiko dago hau guztia. Kontuz. Gauzak, nire egiten dugun bitartean. Ororo druin. Vale, pigutara. A ver, orko jauna, utzi elfoa bakarrik. Mira, copito de nieve bi. Hau izango duen lider esango nuke. Eta justo hiltzen da. A ver, Legolas. Vale. Quasi non è montaggio. Tren hortik aurrera. Emaiok pipi. Liburuan zuk idazten duzu gainera. Esto no suele ser, Hala, hirugarrena. Copito de nieve hiru. Hau potentagoa. Komando berri bat dago.
baina hau gainditzen dudan esango dizuet. Hori arregi jasotzaile bertu zaigu. A ver... Vale, voy a dar ahí. Ahora. Ala. No la copie gaixua. Bueno, baina troll bat ez da izatez animali bat. Eagles! The eagles are coming!
Jarretu dugu historioa. Ustuten jarretu behar dugula Frodo eta Samekin behin gure helburua bete dugularik. Hori da. Lande bezi gorde. Vale, hau ez da gordetzeko gauza. Vale. Aurrera goaz. Bueno, guazen Frodo hau duzu moduan, hemen ikusten duzun moduan zombiak dira. Guazen gauzak apurtzera. Oro druinera bidean. Vale, hortik ezin gara joan. Zertarko barkuz kainamera bat, ez daukat ideiarik ez. Bai, gauzarik normalena, bai. A ver. Eta orain non topatu behar dugu hau. Vale, hortik ezin gara joan. Vale. A ver. Agian esten erabiltzen badugu.
Hau miseria, ez dut topatzen zerekin behar dugun hemen. Ja, me eskatzen ditor behar dudala... arrantza egiteko gailu bat. Oso ondo, Riverrock. A ver. A ver, gure nivela oso eskasa da. Bueno, bai, baina lortu behar dugu kainabera bat. Ah, bale, hemen gauza gehiago daude apurtzeko. Zio zerterako balo izan digu, ikusten duzuen moduan ez. A ver. Zeo zerrek alde egiten digu hemendik. Ideia moduan. Zazpiretan uste dut. Aldapan gora Mordorretan bera. A ver. Orain egi esateko oso galduta nago hemen. Vale, ez. Kainabera bat egin beharko dugu eta ez dakit nola. Egon behar da moduren bat, baina hemen eskatzen dit kainabera bat behar dudala. A ver. Hemen ikusten ez dudan zeo zer badago. Non, ba ez dakit. Hor dago Sauron. Goazen gora berriro. Zuek nik ikusten ez dudan zeo zer ikusten duzu, Vale.
Ara. Bale, zeo zer lortzea lortu dugu. Ara, zer topatu dugu hemen. Eskailera bat. Baina erabili beharko dugu hori berriro. Ahora vale. Horra. Ara, bide bat. Goazen. Argi, hasi eran komendatu dut eta agian ez duzu entzun izango, baina urrengo zuzenekoan agian nahi gabe kontuan izan da gaia izango dela Dragoi Bola, 3. Gerra Mundiala sortuko dugu. Ez da bideojoko bat izango, baina Dragoi Bola izango da gaia. Beraz, bueno, guztiako omendat... no izango ditzate osoari. A ver. Bueno, esaten den moduan, gonbidapena irekita daukazue.
Frodo jauna. Ni Rohanekoa naiz, bai. Vale. And Rohan will answer. Baina hau da filmeran gertatzen den gauza hori. Esan dutela ingelesez, bueno, ingo dizuet apur bat, bertan gertatu idena. Da, Minas Tiritheko Amondineko almenarak pizten dituenean, agertzen da Aragon korrika Theoden erregaren kontra. Eta erderaz da, las almenas de Minas Tirith arden, Gondor pide auxilio. Eta orduan, Theodenek esaten du, y Rohan responderá, baina dago ingelesez. Gondor call for aid, and Rohan will answer. Hori da. Zalditeria arina oberena. Abaligo naiz. CR6 hemen ez da falta. Hori oso argi daurkat. Orduan hau zertarako egin du. Gero arte, Riverrock.
base. Vale, sartu behar den hor Frodo da. Guazen Frodo. Hori da, oso ondo. Ez gertatzen den orain. Come on, Mr. Frodo. I can't carry it for you. But I can carry you. Come on! We're almost there. A ver. Opa, Frodo. Vale. Frodo agian horra ezinateke joan beharko. Zeia moduan. The ring is mine. Liburu guztietan san bat beharrezkoa da.
Vale. Ya lortzen dudan, Berriro botako nao. Naskante zikina. Ez, bukaera oso epikoa da. Maiok, Sam. Ai, aupa, Sam. Aupa. Kendu gainetik, buruzoil maltzurra. Sam aukeratu nahi dut. Horien ez dut lortzen presioa. Gauza da. A ver. Tentzioa. Vale. Vale, Sam, exit. Kendu gainetik. Aupa, Sam. Gauzarik zaie. Momentazo.
Zalditeria harina oberena! A ver. Hau sufrimendua. Hau sufrimendua. Vale, azkenean. Hala. Eta hemen 2021 urteko korrika. It's gone. Yes, Mr. Frodo. It's over now. Now come the days of the king. This day does not belong to one man, but to all. Ba, honekin bukatu dugu Lego Eraztunen Jauna. Ni esker zuzeneko honetan egon zareten guztioi. Begiratuko dutia norbaiti raidea egiteko pres dagoen eta amaituko dugu historioa. Nik ez dut inor ikusten, zuek ikusten duzuen norbait raida egiteko.
Bueno, orduan hemen utziko dugu, mila esker hurbildu zareten guztioi, eta hurrengoan gehiago, agur.